Oskar Sarien oihartzuna isiltzen edo gutxienez pixka bat apaltzen hasia da, eta eskerrak. Han izan diren gure lankideak itzuli dira. Jada, komunikabideek Oskar Sariei buruz esan ez digutena kontatzeko. Hemen dira, Martxelo Otamendi eta Ramon Ekellingham. Listo, Michu. Gabon. Bueno, ya la historia, el carnaval, tanto izan la izan. Lani, ¿han izan gaitu, Martxelo? Todo lo largo, ardiente, eta, bueno, da, estela egitea ditan, amigo, erti, edian, eta rame, erti, pasa ahí, tolosan. Ahí, ongi pasaldu. Oso, rame, tolosan, the carnaval. Very good carnaval, tolosan. Bai, bai, oike, egia estatzea. Bai, bai, bai. Just, just. Esan behar dago, behar bada, ikitziluko jok, Ramon Ekellingham, ez dakit, zer hau, risketu da janda, risketos. Bai, guzti ez ezkio. Risketos. Risketo. Baina, zategian arginano, good reset. Ah, reset. Risketos. Txiz. Zendik, ikusi, kontrako esterria egunero ikusteu lazen. Ah, bai, bale, bale, bale. Arke, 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 ondo, ondo, ondo. Bueno, Martxelo eta Ram, zer moduz arete, zer moduz Oskar Sarien banaketan? Algi dago, egun historiko enten, gure helburua izan da egiaztatzea, saria merezi dutenek, jaso duten edo zen egiaztatzea, eta hori izan da gure helburua bai. Bale, gaur, bat inglesez eta bestia suahiliera, zeharki gare. Eta nola egiaztatzen da hori, nola egiaztatzen dira Oskar Sari batzuk? Hori argi dago, beto azalduko izue, egiaztatzaile berak, erran, markiri ekeixki, markin... Manik alingan? Beak gaur kestuko izue, asko zabete. Ja, that's right, bai, bai, egia esan, erramen lan izan da, bai, ze izan de? Bai, fare zaida, fare zaida. Eta, bai, guzta dalako kanaletan, eta dire handikan egitza, jo kanaletako, zera, humori egiz. Bai, bueno, bai. De Oscar. De Oscar, bai, bai, ez. Ba, Oscarrak eta, bai, ondo, ondo dela. Eta, bai, baina, ala ere, bueno, egiaztaketan kontuatu da, ba, arazo txikiatu izan ziala, baina, bueno, erran. Bai, ez da. Bai, ez zate. Bai, ez zate. Bai, bai, bai. Bueno, esan du, esarietan, ala ere, ondiren zehabietan, akatxoietan, ba, izarrakin itzein da ondoren, eta, bueno, ba, itzein txak zuzuz. Izarrakin itzein ondoren? Bai. Izarrakin itzein duzu. Bai, bai, bai. Bai, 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 ginen, Ram, Ram. The Hall, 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 Bradley Cooper. Blende Cooper egin. Blende Cooper egin. Brad Pitt. Brad Pitt. Brad Pitt egin ere. Zuek hori egin izan zinetela? Bai, bueno, eta... Aurrez aurre. Bai, eta ena berriako zizta eta intzuten dugu, bai, praktik eta bai, bai, da, pentsatu duen nola. Benetan esatzen zue, Meryl Streep, Bradley Cooper, Brad Pitt, eta horiek danak inoen zinetela, nik, a ber, sinisten dut, Oscarretan Los Angelesen izan zinetela, bale, horiek danak inoen zinetela, Ba, bai, izan ginean, izan ginean, biok izan ginean. Together. Eta hori egin aurrez aurre izan duzu. Ba, ba, ba. Ja, ja, ja. We have a photo, Ralph. A photo, a photo. Argazkia gau. Argazkia gau, eta bai, bai, ikusi beste izan. Ja, ja, ja. Bai, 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 egia estaketan. Jo, ja, ja. Baita zeare! Ipa, tio. Hortxe azaltzekea. Jo! Ba, hortxe zaudete, gainera. Baina, argazki honek zalantza guztia gusatu ditu. Murrai, unun ikusteko. Murrai, bai, Charleston. Charleston, bai. Julia Roberts? Espeagoena, eta totona. Bale, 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 bueno, orduan zalantza ikesta, ea, ba, ezkenen, juntzate, egiaztatzea, eta ze ondorio, eta ikusu, Mari... Conclusion. Mari Ekellingham. Mari Ekellingham. Mereziak izan ziren, sariak eta... Sari guztiak ondo emanak, mereziak izan altziren. Bai, bat izan ezik, bat izan ezik. Pelikulaiko berenaren sari altzun amabi urteko esklabutza zenbaki abazi behar, beste batek. Eta hori beltz batek dio. Beste, txintxile biztiet ez dien txintxile biztiet. No, no, no. Barkazak, eh? Bai, one film. Bai, lapurtu intziote, lapurtu, lapurtu. Leidrons. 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 Leidrons.
Zein zen ba, zure ustez, zuen egiaztapenaren ondorioz, zein da sari hori jaso behar zuen filma? Jabri, Amerikar iruzurra hundia? Izan ongi, aio.